Lankideek trindor lehia gogorra eta ikusgarria antolatu dutela. Atzo, finala jokatu zen 4 talde aurrez aurre, Hondarribia eta San Pedro arraun taldeak eta Atletico San Sebastián eta SVC triateta taldeak. Azkenean, SVCek lortu zuen garaipena benetan lehia gogorra eta estua egin ondoren. Final handiek ala eskatzen dute eta parte hartzaileek txapelketa gogoz hartu dutenaren seinalerik onena da. Ia denek ondu zituzten euren markak eta nola gainera. Hondarribiko Arkaitz Goñik segundu bat ondu zuen ergometroan berak zuen denbora. 2 minutu eta 4 segundo utzi du urrengo baterako. Lekukoa Iker Marizkurrenak hartu zion Goñiri eta 5 kilometroak 5 minutu eta 5 segundon egin zituen. Pentsa, sailkatzeko saioan baino 23 segundo gutxiago. Zinta gaineko 2 kilometroak Gonzalo Carrionen ardura izan ziren. Beti ere kontutan izan behar da, zinta bera hutsetik hasten dela eta denbora bat behar duela korrikalariak eskatzen dion abiaduran jartzeko. 6 minutu eta 6 segundon bete zuen lana. Hondarribiaren denbora 13 minutu eta 18 segundo. Orain dela aste bete, baino minutu bat eta 4 segundu gutxiago. Lanean bigarren Atletico San Sebastianeko triatloi taldea eta nabarmentzekoa Jon Agirrek ergometroan egindako denbora ez baita arraunaria eta beraien pare ibili zen 2 minutu eta 12 segundo horixe bere denbora. Eta are hobeagoa Egoitz Zalakainek bizikleta gainean egindakoa 4 minutu eta 39 segundo marka guztiak ondu zituen txirrindu gainean. Ikeragarria, bere ahalegina. Zintako lanean Igor Labakak eutsi egin zion bere taldekideek egindako erronkari 6 minutu eta 23 segundon egin zuen bere lana, 2 kilometroak. Hondarribiren denbora 2 segundo onduz, 13 minutu eta 16 segundo guztira. Horixe referentzia geratzen ziren beste 2 hirukoteentzat. San Pedroko arraunlariak ere ez ziren hain gaizki aritu. Sailkatzeguneko denboretan ibili ziren, baina final handiak gehiago eskatzen zuen. Aitor Baldak 2 minutu eta 12 segundon egin zuen ergometroko lana. Jon Lizarraldek 5 minutu eta 28 segundotan bizikletako 5 kilometroak. Eta Iker Iturraldek korrika 6:0 lauean egin arren, San Pedrotarrek 4. postuan amaitu zuten. Favorito nagusiek CVC Seguridad taldekoek ere euren denborak ondu beharra zuten Euskadi Irratiko trindor finala irabazteko. Jon Unanuek zuen guztia eman zuen ergometroan eta erronka Llanos Anaientzat. Bizikleta eta zinta gaineko lanean berreskuratu behar zuten eta ergometroan galdutako segundo sorta. Hektorrek 4 minutu eta 51 segundon egin zuen bere lana. Denbora bikaina eta 6 minuturen azpitik behar zituen Enekok korrika. Hori finala irabazi nahi bazuten 2 kilometro eta makina hutsetik eta mantxo hasita. Orduko 23 kilometroko abiadura ere eskatu zion makinari Eneko Llanosek. Eta hala bete zuen helburua 5 minutu eta 54 segundo. Guztira 13 minutu eta 9 segundo. Hortxe Llanostarrek eta Jon Unanuek, txapeldunek alegia, etorkizunerako utzi duten marka. Atletico izan da bigarren, 7 segundura, Hondarribia 3. hamarrera eta San Pedro 4. 37. Koparen barruan Azkoiteko duatloia izan dugu gaur eguerdian 300 partaide, giro euritsua eta ezustekoren bat ere bai. 300 kirolari prest goizeko 11:30 Azkoitiko plaza berrin bertako 10. duatloiari azera emateko. Aurretik 8 kilometro korrika lehen da bizi, gero 30 bizikletan eta bukatzeko beste 4 korrika edo antxintxika. Horra, irteera eta euritikia lagun parte hartzaileek. Lehen da biziko kilometrorako favorito nagusiak aurretik ziren. Alex Fernández, David San Martín, Patxi Urizar, Juan Carlos Valdivieso, Sergio Gómez, Kepa Ruiz, Joseba Plaza, Ander Agirre, Jurgi Etxeandia eta Raúl Amatriain izan dira lehen da biziko postu horietan Azkoitiko kaleetan.
korrika egin beharreko ibilbidea. Biurgonez Josia, Labaina lurra, baina hala ere oso erritmo politean egin dituzte estreineko 8 kilometro horiek. Ana Casares, emakumeen artean hoberena korrikako lehendabiziko saioan, baina gero ezusteko izan da bizikleta lanean. 16 zenbakiarekin Juan Carlos Valdivieso laugarren postuan, eta hemen Ana Casares bizikleta hartu duen unean. Gero eskuititik Zumarragako bidea hartu eta bertako Arrobiraino. Izan ere, bidea hobetzeko lanetan dira eta gaur bizikleta saioa laburragoa izan da. Abiadura ikaragarrian behetik gora, Azkoititik Urretxura ia 300 metro desnibela bada, beraz aldapa gora, eta han ere oso indartsu favorito nagusiak. Raúl Amatriain bera aurrean jarrita, eta Kepa Ruiz ere hoberenen artean. Ez da deskantsurik izan, oso bizi aurreko talde txori, eta erroberari eustearekin nahiko lan bazuten. Horra, nun hartu behar izan duten buelta, eta zer esanik ez, goitik bera, are eta bizkorrago favoritoak. Batuetan arriskatu beharra zegoen iazko txapelduna Sergio Gómez, eta lehena korrikari azten 2 zenbakiarekin Patxi Urizar. Etzen alderik ordea, eta azken 4 kilometrotan hoberena Raúl Amatriain naparra izan da. Berarentzat garaipena gizonezkoen mailan, bigarren Sergio Gómez eta hirugarren Kepa Ruiz. Naparrak indarrak neurtzen jakindu. Y bueno, he ido cogiendo a la gente poco a poco y al final ya me he visto solo y bien, muy bien. Es donde te gusta. Emakumeen mailan esan bezala ezustekoa Lucia Garate izan da hoberena. Ana Casaresek bigarren bukatu du eta hirugarren Gurutze Frades izan da. Korrikan ondo sentitu naiz, hor neraman Ana, denbora osoan, 40 metrotara, 50 metrotara, eta azkenean transizioan harrapatu diogu. Indarra behar zen lehenengo repetxotan, euki dut eta bera gelditu da. Talde hon harrapatu dut bizikletan eta taldeko lana egiten lortu dugu garaipena azkenean. Beraz, emakumeen mailan Lucia Garate, Ana Casares eta Gurutze Frades hoberenak, eta gizonezkoen mailan berriz Raúl Amatriain, Sergio Gómez eta Kepa Ruiz. Gipuzkoako duatroi motzeko txapelketa ere jokatu da, eta hoberenak Lourdes Oyarzabal eta Patxi Urizar izan dira. Podiumean ez da Victor Hugo izan, baina dudarik gabe hangoian egon denak adina meritu badu. Dudarik gabe, txalotzeko modukoa erakutsi duen jarrera.